blogean dauden hirugarren asteko ariketak dira. Guztietan zuriak mugitzen du, eta xake mate eman behar du hurrengo mugimenduan. Hemen ikusten dugu zer indartsuak diren bi alfilak elkarrekin daudenean. Lauki asko erasotzen dituzte. Hemen alfilak bakarrik eman dezake xake. Alfila zelau, hau ez da erantzuna. Alde batetik zaldiak jan dezakelako. Bestaldetik gaztelua bidean jar daitekelako. Beraz bestia izan behar du. Eta kontrolatu behar gara zaldiak alfilo babesten duela. Zaldiak ere errege beltzaren ihesa F6-tik eragozten du. Alfila H7, xake mate. Hau, denok jakin beharko genukeen gauza bat da. Hasieran, F7 laukia edo F2 erregeak bakarrik babesten du. Hemen beltzak ez du pieza gehiagoekin babestu, eta mate izango da, dama F7. Mate. Beltzak ezin du dama jan alfilak babesten duelako. Hau, zuriak eman dezakeen mate azkarrena da. Beltzak utzi du bere erregea ihesik gabe, eta dama H5 mate izango da. Mate mota hau ere askotan agertzen da. 8. lerroaren ahulezia. Beltzaren peoiek ez diote erregeari aurrera joaten uzten. Eta 8. lerroan xake emanez gero, mate izango da. Gaztelua E8, xake mate. Hemen bi pieza eman dezakete xake, alfilak eta damak. Alfilak ematen baldin badu, alfila H7, erregea H8. H8 laukia ez da erasotuta egongo. Beraz, matea damak ematen du. Dama H7, xake mate. Eta berriro ikusten dugu hemen alfil dama batura, H7 laukian. Non, alfilak dama babesten duen, eta honek mate ematen du. Berriro ikusten dugu 8. lerroaren ahulezia. Kasu honetan ez daude 3 peoi erregaren aurrean. Gaztelu bat dago, baina gaztelua ezin da mugitu, damak saihesten duelako. Gaztelua hiltzatuta dago. Beraz, gazteluarekin xake emanez gero, mate da. Gaztelua D8, xake mate. Hemen bi pieza eman dezakete xake. Gazteluak eta zaldiak. Gazteluak ematen badu, erregak jango du. H7 laukia ez dagoelako babestuta. Zaldiak bi lauketatik eman dezake xake. F7 eta G6. F7tik ematen badu, errege beltzak G8tik ihes egin dezake. Beraz, zaldiak G6, xake mate. Hemen, ematen du peoiak zaldia jan dezakela, baina ezin du. Gazteluak hiltzatuta daukalako. Bukatzeko G8 laukia alfilak atakatzen du. Beraz, hortik ezin da pasa errege beltza.